Erruki nitaz jauna, larri naiz eta librana zazu etxaien eta pertsegitzaien eskutik, jauna, ez nadila lotxagari gerta, zuri dei egin izateagatik. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Arratsaldean guztioi, Eukaristia ontara prestagaitezen behar bezala, jaunaren azken afariko oroigarria ospatzeko, gure pekatuak eta hutsegiteak eta ahultasuna Jainkoaren aurrean jarriz. Jarri ditzagun baita gure intentzioak. Jesus jauna, gizadiaren salbamena gurutzea behan ezarri zenuena. Erruki jauna. erruki jauna. Jesus jauna, guk zure urratsei jarraitzeko gugati nekaldia jasan zenuena. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu pekaturako hilik, santutasunerako bizi gaitezen, gure pekatuak zeure bizkarre abegainea eraman zenituena. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, Kristoren ekaldia kontemplatuz, Maria doatxoaren antzeko izatea, ematen diozu Elizari bihotz honez aldi hontan. Egizu, Ama Birjina bera otoitzean lagundugula, zure seme bakarari gero eta sutsuago jarrai diezaiogula, eta honen graziaren betea eskura dezagula. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzo zen Jeremias, marmar hauek entzuten izkion jendeari, beldurra nun nahi, sala ezazue, sala dezagun. Nere adiskideak berak ere begira dauzkat, ni noiz eroriko. Ea liluratzen dugun eta menperatu egingo dugu, hartu eta bere ordaina emango diogu. Baina nerekin daukat jauna, gudari indartzu. Eroriko dira nere etzaiak eta ez zaizkit gailenduko. Beren asmoak ezin bete dituztelako, behin ere ahaztuko ez den lotza gorria izango dute. Diren guztien jauna, zintzoa aztertzen eta bihotzaren barne muinetan ikusten duzuna, ikus dezadalanik haien kontrako zure bendekua. Zure gain utzi dut nik ere nere auzia. Kanta jaunari, goretzazue jauna, arek askatu du gaiztoen eskutik behartzuaren bizia. Jaunak esana, Zuri jauna. nere larrialdian jaunari nion dei egin eta entzun ninduen. Nere larrialdian jaunari nion dei egin eta entzun ninduen. Maite zaintut jauna nere indar, jauna nere arkaitz, gaztelu eta salbatzaile. Zugana biltzen naiz arkaitz zaitudan jainko, nere babes, salbamen indar, nere gordeleku. Egiten dio dei jaun gorezgarriari eta salba naiteke etzaiengatik. Nere larrialdian jaunari nion dei egin eta entzun ninduen. Erio binek ezitu ninduten, erreka galgarriek izutu ninduten. Leizeko zokek korapailu ditu ninduten, erio edeek lotu ninduten. Nere larrialdian jaunari nion dei egin eta entzun ninduen.
Nere larrialdian jaunari nion dei egin, nere jainkoari hotz egin. Eta bere etxetik entzun zuen nere mintzoa, eta belarrietara sartu zitzaion nere orroa. Nere larrialdian jaunari nion dei egin, eta entzun ninduen. Zure hitzak, jauna, espiritu eta bizi dira. Zu dauzkazu betiko biziaren hitzak. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri, jauna. Aldi hartan, judutarrek harriak hartu zituzten Jesusi harrika emateko, eta Jesusek honela esan zien. Egintza honik asko egin dut nik zuen aurrean aitaren izenean, hoietako zeinengatik harrikatzen nauzue. Haiek erantzun zioten, egite honengatik ez, baina birauarengatik harrikatzen zaitugu. Gizon izanik, zeure burua jangoiko egiten duzulako. Jesusek erantzun, ez aldago idatzirik zuen legean, nik esan nuen, jangoiko zerate? Jangoikoaren hitza etorri zitzaienei, jangoiko esaten bazaie, eta liburu santuak ez dezake huts egin, aitak sagaratu eta mundura bidali duenarentzat biraoka ari dela diozu ezuek, jangoikoaren semea dela esan duelako. Nire aitaren egintzak egiten ez baditut, ez sinistu neri, baina egiten baditut, neri ez bada ere, sinistu nire egintzei, jakin eta ezagutu dezazuen, aita nigan dagoela, eta ni aitagan. Berriz ere, baitu nahi izan zuten, baina ihes egin zien eskuetatik. Eta berriro, Jordanez beste aldera joan zen, Joanek lehen bataiatzen zuen lekura, eta han gelditu zen. Asko bildu ziren harengana, eta honela esaten zuten. Joanek ez zuen ezaugarririk egin, hala ere, Joanek honentzat esan zuen guztia egia zen. Eta han askok sinistu zuen harengan. Jaunak esana. Eskerrak, jaunak zuri. Aldi hartan judutarrek harriak hartu zituzten Jesusi harrika emateko. Zergatik nahi dute judutarrek Jesusin? Hau baino pixka balenago, Jesusek esan du, aita eta ni gauza bakarra gera, gauza bat gera. Eta atzo, gogora dezagun, Jesusek esaldi fuertea esan zone, Abraham jaio aurretik ni naiz. Eta baita harrikatu nahi izan zuten, ni naiz hori ituntzarrean jangoikoaren izena dalako. Israelgo herriak pretentsio bat zeuken. Eta pretentsio hauxe zen. Munduko herri guztien artean, jangoikoak Israel, herri txiki hori, aukeratu inzola. Eta pretentsio hau Jesusentzako egia zan, beak onartzen zon, judutarra zan. Baino ezan nahikoa hau, Jesusentzako. Beharrezkoa, baino ezan nahikoa. Jesusek 30 urte izan arte bizitza normala izan zon, gu bezalakoa, berdin-berdin. Etxean, familiarekin, lanean, sinagogan, beren elizan. Baina 30 urte bete zituenean, bataiatu ondoren, gauza harrigarri bat esaten hasi zan Jesus. Jesusek baita pretentsioa dauka. Israelek pretentsioa zaukan, herri aukeratua izatearena, baina Jesusek beste badauka.
Jesus esaten hasi zan, bera pertsonalki, itunzarra edo legea bere betera eramatera etorri zala. Gure gizakion bizitza bere betera eramatera etorri dela. Ez mezu batekin, baizik eta bea pertsonalki, bere pertsonan. Israelgo herriak oso ondo ulertu zuen, bere entzulek oso ondo ulertu zioten pretentzio hau esaten zona. Eta horregatik gaur entzun dugu, esango diotela. Egite honengatik ez, baino birauarengatik harrikatzen zaitugu. Gizon izanik, zeure burua jangoiko egiten duzulako. Jesusen aurretik fundatzaile erlijio aske ondie historian, baino inork ez do pretentzio auki jangoikoa izatearena. Fundatzaile gehienak, erlijiotako fundatzaile gehienak, jangoikoren aurrean txiki eta pekatari sentitzen ziren. Jesus eta Jesuse besteik ez, Jesuse bakarrik hitz egiten du begiz begi, aurpegiz aurpegi jangoiko aitarekin. Beak bakarrik ezautzeitu jangoikon sekretuk. Jesuse pretentzioa dauka, entzun dugu, gure gizakion bizitza beren betera eramatekoa. Zesan nahi da honek? Zesan nahi da honek gure bizitzan? Hau esan nahi da. Gu, jangoikoaren ekintzetara irekiak egotea. Pentsa dezagun Mariarengan adibidez. Hemen gaude, harritokitako gure amaren ermitan. Zein da Mariaren bizitzako momenturik adierazgarrena, esanguratsuena, bereizgarriena. Dudarik gabe, aingeruaren adierazpena, anunziazioa. Ez zon ulertzen Mariak, nola zan posible hoi, edo zer gertatuko zan. Baino jangoikoak berekin egin nahi zuena onartu egin zuen. Fiatu egin zen, ez zon ulertzen, gertabekit zuk diozun bezala. Ez dakit oso argiz esan dezun ez da, baina zuk diozun bezala. Eta bere senarra Jose, zein izan zen Joseren bizitzako momentuik esanguratsuena edo bereziena. Nik uste baita ere, Maria emaztetzat onartu zuenean. Naizta egoera ezinezkoa zirudien, naizta ez zuen ulertzen, naizta gogorra zan, besteen aurrean. Onartu zuenean Maria emaztetzat, sinestu zuenean guzti hortan, Marian eta bere artean, bere gizatasuna, baino zeo zer gehi zeola, jangoikoa hor erdin zeola, eta jangoikok beren bizitzan lan egiten dola. Mariak jangoikoren ekintzan sinistu zon, eta Joseek bai. Bizitzeko bi modu daude bizitza hontan. Lehenengoa da pentsatzea mundun ni bakarrik naula. Bakarrik naula pozetan eta baita ulertzen ez ditudan egoera zaietan. Hortik juten geanen bizitza pixutsua bihurtzen da. Gure zama guztia gure gainera ematen dugu. Beste modua hauxe da, sinistea jangoikoak zurekin zeo zerri nahi dola. Benetan zeo zerri nahi dola. Jesus etorri dela, jangoiko etorri dela, gure bizitza beren betera eramatera. Ez guk espero deun bideetatik. Zin da Jesusen bizitzako momentuik esanguratsuenetako bat, Getsemaniko, baratzako oliomendiko otoitza. Berari baita kostatzen zitzaion egoera hori, ezan beak aukeratuko zuena. Hauna posible bada aldendu zazu edari saminau nigandik, baino egin bertabedi
zuk diozun bezala, ez nik bezala. Gu baita ere, momentu hontan, bizitzen ari garen egoera hontan, baino orokorrean, bizitzako momentu orotan, guztietan, galdera bat dauke Jangoikok. Galdera bai dauke guretzako. Oinek sinistuko do, hau irikiko alda Jangoikoren egintzara. Sinistuko do, gertatzen zaion guzti horrek balio dola nik Jangoikoak berekin egin nahi dudan ekintzarako. Guk ez dakigu hau ondo egiten, ahulak gara, hortarako etorri da Jesus. Gure gizatasuna, gure bizitza beren betera eramatea. Eska dezagun lagun gaitzala Jesus jaunak, Maria eta Jose bere senarraren bitartekotzaz. Horrela izan bedi. Zergalariak tenpluan egin zuen bezala, aurkez ditzagun apaltasunez eta fedez gure otoitzak. Eska dezagun Jainkoaren herriaren alde, Aita Santuaren alde, Otzaiaren alde, presbitero, diakono eta bataiatu guztien alde. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun gaixorik dauden guztien alde, beraien familiaren alde, Jangoiko jaunak, beren gaixotasuna, bere piztuera zargi dezan, eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun beren lana, zerbitzu bezala, bizi duten guztien alde. Erizainak, medikoak, bestelako langileak, Jangoikoak indarra eman diezaiela beren nekeetan eta fruitu honez bete beren bizitza. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun baita ere gutako bakoitzaren alde. Garizumako kuarentena hontan, Jangoikoaren ekintzara ireki gaitezen. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Emaiozu jauna zeure herriari, bihotz-bihotzez, zu gana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker, iritsi dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak, eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxo ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa gorestiko eta zona zapatzeko.
Jainko errukitsua, hurbil gaitezela beti garbi zure aldarera, eta misterio hontan sarri parte hartzeak salbagaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semearen ekaldi salbagarriari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna. Izan ere, gurutzearen indarrean miragarriro agertzen dira, bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure distirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, mundu honetetik zeure gana eraman duzun Jose Mari, zure zerbitzaria. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez, pizturan ere berarekin bat izan deila. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen.
Jainkoak Espiritu Santuaren bidez, bere seme-alaba egin gaitu. Horregatik konfiantzaz, esan dezagun Kristok irakatsitako otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatotik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esaidazu hitz bat eta sendatuko naiz. Gure pekatuak bere gain hartu eta gurutzera eraman zituen Jesusek, gu pekaturako hilik zuzen bizi gaitezen, haren zauriek sendatu gaituzte. Kristoren gorputza. Komunio espirituala, jaunartzea hartzea, posible ez dezurentzako. Sinesten dut, Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz, hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakrifizioaren babesak Jauna, ez diezagula inoiz huts egin, eta urrundu ezala gugandik kaltegarri den guztia. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Gabon guztioi, eta bihar arte, bihar berriro, larunbat arratsaleko 7:00 ikusiko dugu elkar. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Agur Maria, graziaz betea, Jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.